aurkezpenean, beraz oso zoriontsu nago, ez? Ongi etorri, guztioi. Uste, jende asko ezin duela esan 20 urtekin novela bat argitaratu duenik, beraz oso eskertua eta oso suertekoa sentitzen naiz. 2014an hasi nintzen Zuztegu plataforman idazten, pixka bat gizarteko kezkatzen dituten gaiak eta bat. Eta gero 2015an irekin nuen ere bloga, izanaren itzalak. Gari batzutan gehiago idazten den, beste batzutan gutxio. Eta horiek izan zian pixka publikora egin lehenengo saltuak literatura dagokionez, gero novela etorri da, baina aurretik bi horiekin nebile. Eta jaren novelan zentratuta, egia esan enaiz goatzen nola hasi nintzen idazten. Egia da askotan idatzetela nik eskutitz formatun, errexan baitu zaitelako. Lehenengo pertsonan idazten dut ia beti. Eta askoz errexan baitu zait, eskutitz formatun, errexa eta erosa idazitzen idaztea. Eta enaiz goatzen noiz hasi nintzen, eta protagonistei dagokienez, gaia da protagonista, nik esan dut bezala, eta gaia da bere izena zerbait dakan bakarra, gaia da ikaragarritza zeten izen bat, neskan izen bat, beharra nekan idazteko eta atea behar nolaren aire egunen zati bat, idazteko, dedikatzeko, igual nire burua jarri botatzea da ez, baina novela hau ez da sortu, idazteko eta hau, bukaera honekin tal, eta hasi nahiz idazten ez. Sortu da, hasi nahiz idazten eta gero eman dioz forma bukaerai. Eta hoxe, nire partetik hoxe, esperoetela nik idazten disfrutatu ezen bezain beste disfrutatzea irakurriak. Eta, mendik aurrea ere novela gehiago badago. Eskerrik asko.